guk itxasun ikusi bili garenean, ikusi dugunean, arraio ura zalian, nola ala, berik izoratu behar genuen. O poterakin, oro beste zera bazen. Goziera ondari, darbi gozeazko ira, da. Amaidurteaz itxasun hasi, amaidurtetik eta soldausun arte horri bilginean bajuran. Beste asko bezala, gazte-gaztetik orduan, txien laguntzeko eta bat ginen 14 urteteko zitzazoa. Zintzen nire lehenbizik urti espaldi mare, bai, lehenbiziko bigarren urtia ja neguan antxotan zitzen ginela. Eta antxotan zintzen. 1952an hasi nintzen itzasun. Urte bete egin genuen motor txikitxo batekin, Maria de Los Angeles, 40ko jeregi, eta gero 55an ja egin genuen Reina de los Cielos, Getailan. Itxasuen hasi nintzen, aitakin 10 urte dutela. 1948 zen. Ota 7 urte arte bilen aitzeaz, da gero neukin joan neure txalupie beste hiru gizoneaz lagunen arte joan neure txalupi joztadar. Oan itxasoan hon nintzen, 13 urtekin itxasoa. Baina egunero mariatu inten nintzen. Mariatu, Haseinean 12 urtetan, ondarren nolantxenik usatezan. Gure gazteik eta gero 14 urtea zemozkun boletu. Osa jubilatu zan da gero negatu genuen baforia. 85 hor hartuko gero. Eta geregan baforeko eskorra, Reina de Los Angeles, asko egizautu 70 jeteko lako ze baforia. Soldautza baino lehen egin nuen estudio bat nuen euke pasaen, eta patrotzeko titulu bat aten nuen, da 18 urte egin hori. Horra zinean gazte, eta hortik eukin dugu Bibidarrungaz eskola, litorala eta altura etxea. Handi uste bertan sartu ginen, da jubila behin gaz bertatik. 58 urteaz jubila behin gaz bertatik patrulai. Bizirik zintzilikatutako amuzkiaz egiten den arrantza mota alasa izenez ezagutzen da, eta hegaluzea eta atuna harrapatzeko egiten da. Eskuz eutsitako kainaberak erabiliz egiten da, aldizka pelagiko txikiak jaurtitzen dira uretara. Esate baterako antxoa, sardina, txitxarroa edo berdela. Hoiek aldez aurretik ingurusare txiki batekin harrapatzen dira, eta bizirik mantentzen dira ontzian izaten diren aztegi handietan. Kasako kontuak, nik aitonari eta aitari eta aituak itzazu dena arrai, eta atun bat barik itzazu, txera, atun bat barik, txera. Txapa juntzenian, txapa inbitzen zenian, arraia dena hortzen zen, antxukin dena zaharretan. Eta sarekioak, txikia ziren, irui braza, berretema braza, irui braza luze, eta 25 braza kabida. Eta bokarta bazen nahikua, antxukin, atunekin eta zatetzen, harrapatzen zuen gura, sari bota da gura harrapatzen zuenak, itzen zuen, sarien bertan, boltzan bertan, iruki, handi bota, antxua. Da boltzian bizirik odezan, antxobia. Da ona, salabardo txikitsu batea sartun, da sartun antxobia, da, botaten odezan, atunek azpirik harteko. Totzen atuna, barku gozao, jatara, eta alambre zati bat, hola, metro batoko alambre bat, gero kordela, zatu antxua bota hamugin, eta antxua, bertan nola. Da, bota, sakutik hartun da, bota, basi. Ota, beste hartun baldan, baldetan hartun gizona, lau, bost gizon, 6 kostauan, da beste batzuk kakuaz, atun handiz izatzen, hori biharrik kosteran, egin alamen atun handiz izartzen hona, eskote hueltan. Eta geho haizi zen biberua. Geho tozen biberua, biberua jaku zuen jendeak, nola eta kaina bat. Nio, alezia zo gauza harra zantu da, zuzgarria. Amuzki bizia erabiliz egindako arrantza, Kaliforniako uretan hasi zen 20ko hamarkadan. 1948 urtean iritsi zen Frantziara, eta Euskadin berri xamarra da. Etorri zen ondarbitar Pedro Amerikano jarri jintzutenak,
Ameriketatik, ja sartu eta etorri zen Hondarribira. Eta beak esaten zuen, nola Ameriketetan, nola arrantzitzen zen. Biberu gazi bino lehenago, berak esaten zula, Amerikanu gehiago, hasi ezela biberukin arrantzan zen modalidadetan. Hor, el año 49an, kubirta gainean eramatzen zian biberua. Eta egun batean gertatu zen, ez behar bat, arrantzan aiziela, aizia okarri, eta barkuak tirabera, itzulio tirabera intzuen. Eta gizon bat galdu zen. Urrun urtean, bere ze horrekin, orduan, ipanipa ez zian, autorizazioak eta horren beste zigituko berbaldin eta urrun urtean, gauza behar gertatu zen beste barko batekin, eta hanen gizon bat itozan. Orduan, autoridadiak eta petzatuko zuen hobeto, eta debekatu intzuen, kubirta gaineko biberuak eramatia. Barkun estabilidadiare galdu itezula, eta zea. Orduan hasi zian, kubirten azpilan, barriken moduko bibero batzuekin, eta da emauz. Hor hasi zian, da geho beranduago, barkoak handizo gita izian, eta gauzak mejora zaizian, eta orduan geho hasi zian, biberuak batzuek egurrezkuak, beste batzuek aluminozkuak. Galduzi eta galaburre, karnada bizitzaz, beita bizitzaz ofizizue. Eta hori otorri txan iparraldetik, batez bere San Juan de Luzetik, otorri zan Gipuzkoatik, Bizkaizere. Biberuak sortu zanean da nintxasua zinitxarian, oso garantzi honeko zanguetzago, zatean garratak kazen partez bakute ginen, alazea biberuan garrata eraman da. Garratietako ez estrategiak asko dago, garrati lehenko da bat emizu biberun ondo sartu. Aldo zunik eta elegantien, ez esan egoiztia, ez pasa medidatik. Pasa demozu medidatik orduana dezorzeu itzen da uste baten gustora biberun barruan. Beren medidia aldo zula respeta beti. Eta garrati zemat elegantio don biberuan arrainetako gaixe bentaki dago. Arraina, berak arranti esparo markata, da ikusten musu arraina ondo dago zuna biberua, gaur ez tozula atrapata, aion trakil, bizarra atrapago zuta. Garata, nahi zaten dugu, garata adain gezen hartu, geho barko kapazidea hori maka, adain arai gezenak hartzeko. Baina oso zea da bizitza eramatia, oso importantia arraia bizitza eramatia. Zertik, bizitzekin, arraiak, atunak, amorra onditzekin segitzen jota. Beita botatzen zuenare, era un artista bat, Antonio. Bezun bizku movimiento de manos, beita ere, batzuk, eso cada uno, salabarduk ez dut, rau bota eta bizkata eta rau. Beita zenba kontinuo, eso está super comprobau. Beti taka. Eta salabardukin bat minio, jendie balimadakazu, bilaun, a mano. Da, ti. Karnadi gehienetan esatezan da antxoie, eta gero parrotxi bai, eta askotan txitsarrilo txikitsu bai. Da non izan du karnadie, nire garaien gehien izan da Burdeos. Ni ezin izan garaian, ordun, Burdeosak utegin jangu. Altxua, txitsarrua, sardina. Da demostrata dagoena, berak emongotxuz demostraten da. Arraina zeaz da bilen, aixen nahi dauga deklaratara. Txitsarruaz babil txitsarrua eta txitsinaz babil txitsina eta bobiaz babil bobia. Baina neutzako karnatarik eta onena arrainetako txitsarru da. Bai zimarrointzako eta baita egaluzintzako. Gero truko asko ziren, arraia ilargitan kalma balimada, beti arrokatara. Han ezin zari ebota, txalupe txikile botzen genuen argilen gainean, mazilekin, argile biztu, eta kabinetortzen jatera, eta poliki,
abante, atetzen zen, garbilekura, sari botatzeko, gu sari botatzeko. Lehen alazak eta gegun kainaberak hasi zin. Eta kainaberak gero espertuak gentit, gegun hori txiparroi ez dain, nudik aia zan. Hau bizkate movimentu eta ona alata ez dala, eta baldak indegentiaz izan da, gure bizkate alakutzen, bizkate apurtu nahi zan. Bera atu ningen jateko. Kainabera bambuekin poleaz, ibiltzen magera txiki batekin, eskuekin gizon zaharrena, o gaztien egotezen mutu euskorra, uro botatzen, apajo harei, tapatzeko araña, porque bestela araña pista una egutzen dut eta ez da ikusten. Da, orduan botatzen, ura zentogira botatzen, una parejua, garrata botatzen zen pixie kanpuro, eta hori botatzen, ura zentogira, parejua kainabera, eta biztak gitzezion. Da, orduan, iten nuen, zimarro jaula garrapatu. Azira zantzan, horrela. Eta gero orduan hasi zen, esku gutxi parrak hasi zin, geldik, Eta eguna hasi zin, bestik veteranua gaineku, bintzen. Ia, txeferra ura jarreta zeon, eta goiko txeferra egote zaila eskuekin ibiltze zuen zarrena, barrungo gizoni zarrenak ibiltze zuen. Dala, berrota marrutero, ez daitik. Imagina bezileik, gu hasian ibiltzen janin itxosune guinan kaliazeta, banko ikizinto bat eta ibiltzen jan. Erun hemen run bai, hauxe erunde bai, baina korrentak ero, arek ero, horre, botatez etxunde, goxina ja tokireta hemen zondan ez datorre, ugaluidik, hemen ez datorri xe. Gaur eunin, GPS, ploterra, handazu pantailan momentun, nuntza zen. Hemen naz, hemen nu, hemen dakat, eta radarra. Radar batek pitxe eta sonarra eta plot. Nitzako hor txetize, adelanto oso importantik, eixaue paraz, Arrantzako nitzako primordiala da, sonarra da. Da, ez de marsalen eta ondo erabiltzia. Osa, ez zu arratxe gaine, baina atzen babet jozu arratxa ez denua gutean da gainen jarri, arrai gainen jarri eta arratxa errexe gainatzea. Naiz janaiz, arratxa janaiez, ja azkenea beha hartzea jatea. Osa, ordu baten ez balen mao beste ordu baten beti gainen taka, bat, bi, azte zea eta arraia beha erotu itea. Normalen, Arraien kalida egintzago eta horrezago bestia, zinta. Arraia harrabatzen den bezala atuna, egiten dugu urrotz eta bota, zuzenian, zinta egin, eta arraia juten da, impekable, ikutu gabe eta etortzen da geho. Lehorrea, arraia bizi-bizi ematen du, urtatik eta eberria daula. Eta aturetan esateko lehenako alagutik, hombre, neberaen da bai, friguk eta horrek eta bai, hobetua, esan dagoena, zintxia, pibirure direto juten da atune, eta hane urretan urotzin egoten da, urotza, eta hobeto zaitzen da arraie, alkarren gainin, kaladea gona etxe zunin, igual berraun, laudun, bostun atrapate zurin, alkarren gainin behar duze, alkarra alprastaten. Baina horre zintxiaz da duze, pibirure ez da alkarre isi molestaten da, baruz horre pixkate adelanto. Gure floten etorkizuna nik nire zeatik ondo ikusten. Hemen arraia beti izangoa, ez gure kosta hontan, aberatzata. Oan, hemen problema, arraia harrapatuko dut, hemen problema do, ez presitu egin do. Zergatik, alatzeko ofizitua, diru asko brutonet etortzea, baino oso garistila da. Garistila da, armadore aldeako. Guk problema ondizina dakau, gutxirena mina indeunako eguea atunetan, eta guri hartzio kupuek eta gauzak, hori iztet ondo hartzenik. Hemen, bizimugu, horti dakon jendiai hori kupua hartzia. Eirutzen zait, inteligente bat agertuko, la Vitorialden, egun ematen, gure itxasua bimer jau zaitu izan egin zuke jendiai, salide eman bezu, salida bat eman bezu, zera, Euskal Herria itxasua gabezta, ez erre. Hazi, lehendik da, oain artean esango lezak aiba, hori joan, biba fore, besten bat, favorez, zoze, inteligente bat agertzen.